Korrikaren 5. egunean gaude une honetan, Nafarroatik Ipar Euskal Herrirantz salto egin du korrikak eta Nafarroa bera zapaldu du lehendabizi. Donibane Garazin izan gara hain justu eta une honetan Siberuan aurkitzen gara. Hemen atzean dator korrika eta Maule hirian sartuko da une honetan. Une batetik bestera. Oraintxe bertan jendetza ikusten dugu, kale osoa hartu dute korrikalariek eta denek euskarari eusten diote Siberuan ere, naiz eta batzuetan zailtasun handiagoak izan, hemen tinko eusten diote euskarari. Jendetza dator atzetik aurrean argiak, musika, korrikalariak tinko eusten diote eta hainbat pankarta ikusi ditzakegu. Segituan Maule erdiguna sartuko dira, sartzear dira eta aurrak, helduak, batez ere gazteak eta hori ere garrantzitsua, belaunaldi berriek ere euskarari eusten baitiote eta euskarak etorkizunan ere indarra izango duela ziurtatzen baitu, ezta? Hementxe ikusten ditugu, hemen ere euskararen alde tipitapa korrikalariak aurrerantz eta lekukoa beste behin gazteek hartu dute. Hementxe doaz gehienak aurra, gazteak eta Siberuan ere euskararen alde egiten dute. Esan bezala jendetza bildu da hemen eta gaurkoan Ipar Euskal Herrian amaituko du egunak. Hemen Maulen Siberuko hiriburuan aurkitzen gara eta zinka ostatuan gaude, Jon eta Petxerekin. Egun hon. Bueno, gogotxu, Mauletik pasatzear da korrika, gogotxu? Bai, prefosta beti izan da pertsonalki besta eder bat enentzat, euskararen alde. Eta Sibeun pasatzen dela, itxoiten ari girela, pozik. Eta Maulen ere euskarari eusten diozu, ez da? Prefosta. Importanta da, eta itzordu bat da, eta esatzen gu hori zatia, eta memento goxo baten egaitea. Eta hemen zinka ostatuan gaude, konta iguzu, zer da zinka ostatua? Elkarte bat, iramaiten du eben da... Diena bizi, 20 urte badu elkarteak. Hori izan da elkarte banun musika, euskara, elkarte bizia, mugimendua, hola sortu zen eta belanaldiek segidartu dute. Eta hori egoiten da, kontzertu leku bat, gazte bilketa leku bat, euskara inguruko leku bat Maulen, ez baitira hainitz Maulen. Eta orduan korrikarekin ere bat egiten du, bez, zinka ostatuak? Prefesta, zentzu osua badu guretako parte hartzia eta prefosta parte hartzen dugu. Horain bagoaz presoen kilometroa egitea eta gero zinka, bestik. Eta zenbat kilometro aurre ikusten dituzu egingo dituzuela? Ez dakit, bazen maskada atzo Maulen, orduan ustez gutxi. Lehen egiten ginitean, hoai hemen izanki ere ostatu bagnean, ideki behar jendeari aintzinekoa egin dugu. Eta ikusiko, geomusikak beti alaitzen du eta motibatzen kilometro gehiago egiteko. Mil esker gozatu eta eutxi euskarari. Gora korrika, txipitxapa.